dituzten, nola ba, hori ez zinezkoa, hau zen inez baina gehiago gure jaietak lotakoto garaia da. Bagizue, denok batera, aurrak, gazteak, helduak, aitona monak, bizilagunak, autotireak, dendariak, denok batera gure jaietak lotakoto dugu. Baina, badakizue, jaiak ez direla bakarrik prestatzen. Demora duzen jende asko goten da lanean jaiak aurrera ateratzeko. Eta horren arira, aurten, aipamen berezi bat nahi genion auzoko pertsona bati bere lan guztia gati. Aurten, auzoan oso ezagunaen pertsona bat omendu nahi genuen. Tomas Gaztelu da. Egia esan, azken hamarkadetan egin diren hainbat eta hainbat ekimen ezinezkoak izango lirateke bere lanagatik izan ez balio. Aigora bila Tomas Gazteluren senidea opariaren bila mesedez eta txalo bera bat mesedez! Aitatxo oso pozitzen moiz, gaurko menariarekin eta kristo iluizio bat zerigien. Mine zoritxarrez, ez da bosa soin denean eta ezin izan da etorre. Aurten berririk egongo dira afariak egunero txoke plazan, zazinak emango dira. Ere bai, aldaketa bat agondia egin dugu Plaza Katalunia konzertu gunean karpa erraldu bat jarri dugu. Pregoio eta ondoren, egongo hasiko dira ja kuadrilla martxan, bluesekin eta rola, hasiko dira kamioi batekin buelta bat ematen, aprobetzatzen engrosen dela pintxopote. Ikusi dugu urtetan zehar, ba, kriston garrantzia daukala ez, bako harriak animatzea eta parte hartzea jaietan. Eta, bueno, ba, aurten erak dugu egitarra propioa ba, bizka jaietan, eta, bueno, hartu ditugu ya, lehenotikan antolatzen genitun gauzak, eta, bueno, aurten goberezitasuna izango da, ba, ba orain hasiko dugun kamioi bira, uzatik zehar gungo erala, ba, Euskal Herria tropikala mozorrotuta, uzatik zehar musikarekin, ba, uzatik zehar eta hori, eta bueno, ba, gure asmoa jaietan eliketa jende gehienak parte hartzea eta ondo pasatzea, eta gauzo animatzea.